Kaixo lagunok, zemoduz. Garaziren 6. denboraldia amaitu berri dugu, baina nolakoa izan da Garaziren lehen agerraldia denboraldi bakoitzean? Asko aldatu da. Garaziren kasua korapilatsua da. Zenda bilor! Basakabin, nor da diabetikoa? Ba, nik dakidala, inorrez, zergatik? Gauza bat daukat, interesatzen zaizun gauza bat. Nahi baduzu, irten, eta emango dizut. Amari gabe geratu zen eta aita alkoholikoa da. Duela gutxi zaintzak kendu zioten. Bizilagun batek salatu zuen, alabari tratu txarrak emateagatik. Kaixo? Beraz, zuzara, Basakabiko mamua. Zer egiten duzu hemen ezkutatuta? Ies egin dut. Espedientean, lapurreta txiki batzuk ere ageri dira. Ezinezkoa da. Hemen 200 euro zeuden, seguru nago? Zertarako nahi zenuen dirua? Ba, ospa egiteko. Nora? Ezer larririk ez, baina Garazik zuzeneko aiderik ez daukanez, eta arazo sortzaile xamarra danez, aukerarik egokiena adingabekoen zentrora itzultzea da. Mesedez ez hitz egin zentrokoekin. Osatzen naizenean alde egingo dut, zine egiten dizut. Basakabin, geratuko zara. Ze? Uda hemen pasako duzu, beste dozein ikaslek bezala. Basakabik bizitza aldatu dio Garaziri, bakarrik egotetik familia bat izatera eta lagun pila bat izatera pasatu da. Nazkatu naiz ies egiteaz. Ta ez diot kalterik egin nahi Amaiari. Hasieratik fidatu da nitaz. Baina zuk ez duzu zentrora itzuli nahi. Nekatu naiz arrastaka ibiltzeaz. Basakabiko azken aste hauek izugarriak izan dira. Ta bedakizu zergatik. Ez diodalako ezeri ez da inori ez egin beharrik izan. Etzoa zentrora. Ze? Amaia Lejarretak onartu du legezko zure tutorea izatea, zu adinez nagusia izan arte. Nola? Sinatuta utzi du. Bai, ederki! Zoriona. Ongi etorri familiara, ziste. Eta 8. denboraldian azkenean Lukenekin elkartu zen, maitasuna, baina dena ezin zen hain perfektua izan. Pozten naiz familia beriarekin ondo zauderako. Naiz da, nita zahaztu zaren. Naiz dut ezaztu. Ui! Inorki zorratu baino lehen. Ez, ama, ezin dut kurtso errepikatu. Zuk ez duzu lezen planak ditut Garazirekin. Zizen daiteken txarra. Zure aita kartzelatik atera da. Aita? Bikotekide arazoak, aitaren itzulera, baiketak, denetarik. Nola okurritu zitzaizun kontzertuarena? Erromantikoa izan nahi nuen behingoagatik. Ba, zeune aukeratu duzun. Bikotekide eta aita arazoak konponduta, 9. denboraldian guztiz aldatutako Basakabi batera itzuli zen. Zer da hau? Uniforme bat? Baina Basakabin? Kontatu nahi nizuen beste kontua da, aurten debekatuta daudela mugikorrak. Ez dizut emango. Zer da? Zu berezia zara, da? Lagunen desberdina? Osondo. Azkenik, uniformeak ikusiko zen dituzten, hoe gainetan. Benetan horrela jaitsiko zaretela? Ezin gara hain erraz errenditu. Uniformea derrigorrezkoa da. Maiztea, zer da, diktadura bat? Ezin zarete jangelara joan jantzita espadaukazue. Agindua da? Araua. Zer da hau? Uniformea? Garaziren alde errebeldeena ikusi genuen, zuzendari berriaren planak zapuztu eta erreferente bilakatu zen. Gainera lagun oso berezi bat egin zuen. Ze, koltxoneta gerra? Ez kantu zontutuz! Ez busti hilea, bestela oierrak harrapatu bingo gaitu. Bale, barkatu. Horrek ez da balio! 10. denboraldian, bikote eta lapur arazoak bueltatu ziren eta aner ezagutu zuen. Ziur ez duzula Basakabira etorri nahi. Oierrekin berriro, nahiago dutu da Lukenekin pasa. Zure. Ezagutzen duzu? Nire aizpa ordea da. Zure bilanoa. Ai, ama! Nork bidali dizu. Etxean topatu dut.
Edo horta izan dela uste dut, kartzelatik irten da. Joan zara ertzaintzara. Bai, ikertzen ari dira. Baina den argitu arte hemen gelditzea pentsatu dut. Barruan dago. Plana martxan. Ba, ongi etorri basako bira. Garazi gaixoa beti saltxetan sartuta dago. Azalduko aldit norbaitek zer gertatzen ari den hemen. Anerrek eta Edortak bitxiak lapurtu eta niri utzi nahi didate marroia. Eta lapurrak haiek badira. Zergatik aurkitu dugu zure odola lapurreta egintzen etxean. Ai, ama, orain bai zorabiatuko naizela. Topatu dugun DNA bat dator zurearekin. Kaka. Ondo zaude? Ez da inbesterako izan. Trampa bat da, ez duzu ikusten. Baina aizue, zorionez kartzelatik atera ahal izan zen, eta horren urtean Alaia ekarri zuen Basakabira. Garazi! Oitane! Kaixo. Ez esan berandu iritsi garela itzaldira. Aurten txanda pasa. Itzaldi txorik ez, beti istripuak izaten dira eta. Baitane, hau itziar da, zentroko psikologoa. Ebaluazioak egingo dituena aurrerapena ikusteko. Nola integratzen den ikusi behar dugu. Espero dut arazorik ez sortzea, baina... Alaia! Ai, ama! Alaia! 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 Alaia, esnatu mesedez. Eskerrik asko denagatik itziar. Agur. Esan dit, oraintxe etorriko dela Alaiaren bila. Eta gurasoi ere berak deituko die. Hazen egabea Garazirentzat. Kontatuko diozuzuk mesedez? Alaiaren ongi izatea bere buruaren aurretik jartzen du. Prestatutako arduratzeko inorrez badago, hobe izango da nik eramatea. Eta hemen geratzen manaiz berarekin? Zer? Garazi ez dut uste oso ideia ona den. A ber, zentroan lan egiteak prestakuntza ona eman dizu, baina neska oso zaila da. Hala ere, prest balin bazauden niri ondo iruditzen zait. Garazi, ordu bete barru daukago hegaldia. Eman minutu bat, mesedez. Ez da zure erantzukizuna. Eta norena da. Bizkarra eman diote denek, luken behar nau. Eta nik zer? Garazi. Niretzat, zu zara lehenengoa. Zu niretzat. Baina... Ikusten, beti dago baina bat. Eta nik ezin dut gehiago. Zer esan nahi duzu? Aukeratu. Basakabi? Edo ni. Azkenean Garazik eta Lukenek harremana utzi zuten, baina haiei eskerrik hasi dugu harreman bat uztea ez duela zertan drama handi bat izan behar eta elkar zaindu dezakegola. Zure falta sentitu dut. Iniz ezagutu dudan pertsonarik zoragarrienetakoa zara. Baina gauzak asko aldatu dira, elkarrekin ateratzen hasi ginenetik. Gu, latu gara. Garazi, nik... Ez duzu lehengo gauza bera sentitzen. Nire pentsatzen aritu naiz. Eta maite zaitut, izugarri. Baina beste modu batean. Batzuetan harremanak amaitu egiten dira. Baina ez du zertan triste izan. Iraun zuen bitarteko dertasunarekin geratu gaitezke. Beti izango zara oso berezia niretzat. Azu niretzat. Eta nork esango lioke, eskutatuta bizi zen Garazi horri, 12. denboraldian Maitanerekin elkarlanean ibiliko zela Basakabi zuzentzen. Eta gainera bera bezalako gaztei laguntzen. Espero dut laburpen hau gustatu izana, eta badakizue. Denboraldi guzti hauek ikusi nahi baldin badituzue, makusin dituzue ikusgai. Agor.